Lizarra etorri gara, jaba aspaldiko geukan gogua, ondoko bi lagun honek ezautzia. Bueno, laguna baino gehiago goren eskuak dagoen proiektua. Lorran ezagutzeko etorri gara ona, Unai Bikuña eta Jon Etxarri. Atzaldeon. Atzaldeon. Lorran, zer da Lorran, Unai? Lorran da, dela 6 urtetatik sortu garen proiektu bat, esango ez, bai. Eta batez dedikatzen gara basuak kudeatzera, modu jasangarri baten, zela baita esateko. Ahalik eta kalte gutxien egiten bai basuari, lurrazalari eta ekosistemei orokorrian. Eta hortarako bestea beste erabiltzen du animali bidezko trakzinua, ez? Baita kombinatzen du traktoriekin, baina bereizgarri bezala animalixak erabiltzen ditugula. Lehen Jonekin barriketan, beak esan dozt, honen oinarrixa, zango eke asixa, lehenengoa, zuk ipine zebela. Bueno, izan leke, edo igual Gorkak eta Bixok, berez Jon Dani, baina beste hirugarren kide bada Gorka. Gorka falta da. Eta hain justu, mentxe ingeben lehenengo lan bat izan zen, lehenengo animali barik, traktore normal batekin, hasi ginen lagun baten, baso hau miazketan, entresaka bat ditzen, eta horra hasi ginen, eta etenalditxo baten ostian, nahi kurri izaten, hori, kurso baten apuntaitia trakzion animal, Katalunian, eta horra hasi zen pitin bat nire interesa, Gorkan interesa, eta gero txu Jon behorra gertu zen, eta gaur arte ez. Animali hartian, ulertzen dut. Bai. Zuen bizitzia hori da? Bai, oin momentuan mentze bai. Beste lan batzun artian, baina horrelako lanak egiten duenean, animalixekin faten gara basora, eta ibiltzen gara, motoserriekin arbola botaten, eta bihorrekin, gure kasuan, bihorrekin egurreta daten. Hori da bereizgarria zuena, ez? Ahalik eta gutxin erabiltzen duzuela, ulertzen dut, ibilgailuak edo bestelako... Bai, hori da, momentuz ez daku traktore forestalik, eta egisa kasu batzutan biharra eukidula traktoriana, eta enju lan bat kombinaitzen animalixak eta traktoria, ez? Orduan beste lagun bat etorri da gurekin, baina gure bereizgarri bezala da, behorren indarra erabiltzen dula enborra mugitzeko. Arriskutsua da? Bueno, bai. Edozer gauza arriskutsua izan leikela hortik abiatuta, ez? Bai, eta gehixen bat sektore forestala, nik uste dut bastante prekarizua dela, gaur egun ez da egite, ez banago oker, istripu gehixen egoten den sektoria da, ez banago oker, eta gure kasuan beste faktorea sartzen da dela animalixa, ez? Kontrolpean eukiduzun beste faktore bat daita, inar handiko gauza da, eta exigitotzu kontu zibiltia eta arreta zibiltia, eta ardura puntu batekin baita. Baina igual ez da asko pentsaikia horretan be. Bueno, presente eukite importantia, ez? Bai, baina horretan pentsaikia mozu etza etxetik urteten, hasi que... Bai, hori begisa da, Zer dagotzue bi behor edo zer bat lanerako esangura dut? Lanerako prestatuta momentuz bakoitza behor bana. Oseke, hiru. Preparauta, zezentzutan? Ikasitza irakutzita edo badakizela lanian, ez? Hori be erakutzi mexate? Claro, bai. Eta nekeza da? Bueno, gure kasuan erabiltzen duen animalixak propio hortako dian arrasak dira. Orduan, eura bedakoi, hartzaintzakurrak hartzaintzako dakon saletasunan moan, eura dakoi laneako saletasun hori. Orduan, eurak badakoi predisposizio hori, ez da montako bihor batei, igual ez dut irakutziko hain samur, hortako dira, eta exigitotzue jakintza batzuk, baina, egisa esan da, ne kasuan da, ustot, generalizarungekela nahiko prozesu samurra izan da, irakustiana. Irakasle inbiar esan duzu orduan? Eta ikasle bai, ez? Etengabe ikasten, ez? Bai, akatz asko ina, bai, ez? Eta prozesuan ikusi askotan animalixa baino norbera dakola ikasi behar geisha eurekin komunikatzeko orduan, ez? Zuen lanian kasunetan, teknologiak eta olakoak, esango dut
oin dana dela teknologia, dana dau informatizauta, zuen kasuan, ez da hola. Bueno, Bueno, telefonuaku, ordenariaku, kotxeaku. Baina egunerokotasunean lan horretan behintzat, esango dutzut, bezai ibili behar pendiente, koberturia dakun, ez dakun. Ez. Hombre, geixau mapa asuntuak eta igual bai dako euren papela bastante importantia baso munduan. Ez, dana digitalizatu gaur egun, mapak eta mugak, mugarrixak, azalerak eta informazio asko mapa bidez eta hola, oso erailgarri zea guretako, baina bestela... Etako talde lan bat izaten da askotan, ezin ditugun lana, azkenean gu gara, ja zuzenian basuan lan itendunak, ez? Baina aurreti dauz, beste agente pila bat, analiza baina lurzorua, proiektu da baina, guardak, ikerlarixak, orduan, eurak iruaten dago teknologia edo gestino asuntua, eta guria da gehiago, ja, kudeak ejekuzio, ez? Eta behorrekin edozein baso garbitu aldozue? Edo baldintza batzu bete biadia? Bueno, baldintza batzu bai bete bidea, ez da balixo danak, makinakin balixo moan. Kasu honetan, bihorra handako erosuena da goiti bera lana itea. Azkenian, goiti bera pixu askoz gehiago karriulekelako. Eta gero goiti bera, baina pendiente jakin bateaino, ez? Bilimolonka jauzi ez deixen pendiente bateaino. Eta orduan, orduan faten garen lekutan beti analiza hon bibu ondo, begurra nundik eta bidan, nun jare bidan, eta orduan bai dauz kasu batzuk, lehen nahi esan duen moan, igual biharra euk izan duna, traktore batena, o kombina hon bihar izan duna, bihorrekin honen niotaku, eta mendik kanpoa traktoriakin, eta holako kalkulotxo batzuk bai egin bidea. Zuen lan horretan gainera eguraldixak be, ezinbesteko izango da, esan gura dut, baldintza importante bat. Bai, gero bat, bai. Baina eraberian eurixek emaldin badaube lan eken dozue, edo? Bai, askotan eurixea, jentean esaten duen eurixea igual guretako askotan igual beirua okerrego izan leke. Bai. Ez, adibidez egun epoka honetan paseetxako, ikusi duzu zela gauzen atzeko honeik, euliz josita eta espata eulixak eta ez dauz lasai, eta orduan egun berotan oso izibiltzen goizian. Gero beste alde batetik, igual euri asko hauen egunetan eta igual arriskutsua izan leke, igual labanka asko itiak eta horre... beste faktore bat egual dixa, egiz esan da. Beste hainbaten artean, beste bat. Eta unai merezi izan dau? Merezi izaten dabil, ez? Bai, ez dakit. Hasi ginen, espektatiba handi barik, eta hor goiaz, ikusiku nora eruaten dozku, baina eixa esan prozesua oso polita izan da, harreman asko inditu, asko ikasi du bai, personalian baita, ez? Baita bihorrekin tratu hortan, harreman hortan, eskaken dutzu buskat euren ritmora jaitia lan iteko orduan horrek, ez dakit, irakaspen asko emuten dutzu bizitzarako beste arlo ezberdinetarako eta duda barik, bai. Aberaz arrexago zazion. Bai. Eta, beste ate bat zabalkete izan da, esperientzia barri batzuk, ikasketa barri batzuk, erlazio barri batzuk, eta, ez dakik guze bide hartuko, momentu ze hor gabitz, pauso batzuk inu, eta ikusiko zen hori bide hartzen dauen proiektuak. Zen hori nahi zuekin aurrez aurre eta zuri begiratu eta zuguragatzen xaut futbolia jokatzen, trompetia joten, zu eskalatzaile esan dakoa zara edo zara, eta horrean derrepente ikuste zauet. Oso bestelakoa dan giro honetan eta atentzioa deitzen dauz, horretxatik. Dana uste da esaku. Horrendik ari jendu zu bestia. Futbolia ja ez. Espaldi, trompetia bintxe hartu dut. Berriz be? Espaldiko parte. Igual bihorrak ineta baiteko. Bihorra jote zatzen jantak, hortxe gaketan dia. Zugabik, erno zu eskalaiten? Gize esan da baina hastia asko ez dagoet. Baina, ez dut, abandonau ez dut ingo. Sekula nik uste dut, baina bai. Baina ingo jardun honek denbora asko kentzen dut zue? Nana? Eguneko eguna? Ez. Izaten dira lan puntualak izaten dira urtien zihar, eta hori kombina egin du beste lantxo batzukin, bi baserri daku martxan,
eltzik horta eta behitxi, eta orduan horbe martxan gauz, orduan... Atentzioa beti da, azkenean animalixa dira, gurekin dauz, zelaixan dauzen ikusi, ura, jana, zaintza da dago, ez? Baina bai, denporia hartzen du baita. Eta lanbide honetan berziklatzea ezinbesteko izango da, ezta? Renovazio morir, hau da, beti aurrera begira ikasten eta gauza... Bai. Instagrama egin eta... Hori da. Osea, nilek moan oso tradizionala dela eta hor pitimat arkaikoa dela moan, bueno, oin pitimat hori moderniza egin bihar eta sare sozialetan gauz baita eta pitimat gaur eguneak arten baita holako gauzak. Bueno, niri de hecho zuen informazioa Instagram bidez edutxeten, beraz, bueno. Sare sozialetan gainera dauena dau, baina ez dauena ez dau. Eta jente askori bai, eta zentzu batean politia izan da, zati testimoni asko edo mezu batzuk aldaudia interesa erketan, jente gaztia, goguak imaitea, ez, jo, hala izan zuekin lanea, ez? Kurrikulum abiaduko zuen eta... Nik auta ikasiot eta unen baten zeo segura oso, Holako bat pasoixako, bai. Eta politia, zela sektore forestala, pitin bat, bertako jentiak eta gaztiak, ez dago kontemplatzen bizitzeko modu bezala, ez? Eta, bueno, baten bateri buskau onbilia pizteko balixo baldin bau. Nik uzut, oroar, baserri mundua ez dagoela gaztien etorkizun horren baitan, ez? Ez. Edo zara oso etxekua, oso baserritxara eta oso bertakua edo bestela zaila da? Orokorrian ez, baina gisa da gero ez da geixo, gero ez da proiektu geixau gabiz topaiten inguruan, espiritu horrekin, ez? Buska bueltau lurrea, bueltau komunidadera, ez? Eta, bueno, bai, gutxi dauz, baina dauzenak gero ez da injarri eixokin, ez? Orduan, posgarri. Eta bizirauteko asmoakin gainera? Duda, bai. Hombre, bestela ez da azten oinez bat. Bai. Kostauxaku, egisa da itzordu hau ikia, hola, leku ederrontan elkartzia, baina, bueno, posten naiz, neukan gogua. Eta basua garbitzen edo trompetia joten edo eskalatzen, ikusiko dugu elkarrutiziar eskerrik asko bikote. Seguro, eskerrak.